Gobernuak Kataluniako komunikabide publikoekin 155. artikuluaren aplikazioaren ondorioz egin nahi duen hartzea, okupazioa, salatzara etorri gara. Donostian bezala, Bilbon eta Gasteizen egin dira ere elkarretaratzeak, elkartasuna adierazteko Kataluniako komunikabide publikoei, eta uste dugu lankideak, laneko kolegak garen ezkero, gure ahotsara altxabar genula, okupazio horren aurka, Kataluniako komunikabide publikoak, pribatok ere baina, publikoak kasuretan pakean utzi behar dira, onartezina da Europan, Europako mendebaldean horrelako jarrak eukitza gobernuak, gauzaik ezin dira egin ez demokrazian, eren izenean eta ez ezeren izenean, esprensa askatasuna, komunikabide publikoen lanerako eskubidea babestu beharra dago, eskuartze horren aurka protestatzea etorri gara, eta garbi adierazi nahi dugu bai Espainiako gobernuari ez dugula onartuko eta baita ere Kataluniako komunikabideetako bai langilei, komunikabide publikoetako bai langilei eta baita direktiboi ere, hala nola erakunde horiek sortu zituzten erakunde instituzionalei, horiei ere gure babesa adieraztea. Bere garaian Euskal Herrian horrelako urraketak eman direnean Kataluniako komunikabide publikoak beti on dira gurekin, beti eman ziguten ahotsa, konbiatu gintuzten gure gujasantoko errepresioa kontatzera, konbiatu dintuzten bere platoetara, elkarreztak entzizkiguten, antolatutako ekitaldiak jorratu zituzten informatiboki, eta gure espresio bat erabilita, nahiz eta eguraldiak asko launtzen ez duen, odolkiak ordainetan, eta horren guri daoki gorite.